objektu bat astintzeko. Kera zeratzen duna eta Humeiro, Humeiro. Eta Euskarreko jaia, Iruña, Berbeña. Hola, Pur. Hola, Pur. Hola, Pur. Iria. Eta arraina da. Iria. Pantaila dia. Kaixo lagundu arraina da. Kaixo. Txikia da. Eta barruan. Coca-Cola. Tanta. Hola lakoa. Hola lakoa. Urdina da, ostadarreko borgarren ala zeigarren kolorea. Printzeten, zer dute edo gorria, edo meturi, ala Maria Rausuri. Artarra. Zer da nivel urdina? Onjoa eta arrai urdina. Egalutzea da bixetua. Zeten urdina. Mando urdina, Jesukristori bizarra urdintzean emango dizut musu. Noi? Urdina urdina da. Egia da bezurra. Zer da zaldi urdina? Erbiloa zer da? Loarina ala aizare jainkoa. Logo ala eoro. Pertua ala txora egin da gaituzu. Logitiko euskalagoa, egia da bezurra. Zein euleikra? Arrain gehienek begiak irekita logite dute. Jainko grekoa, Morfeo ala Babituriko.